Aiztondo Bailarako 5 herritako alkateok elkartu gara herritarren mezu bat zabaltzeko asmotan. Ohikoa bilakatu den eta azkena izan dadin esperantzarekin, urte amaierako elkartasun manifestazioari buruzko hainbat aipamen egin nahi ditugu. Bakoitzak bere herriko udalbatzetan landu eta onartutako adierazpena eta ondoren adieraziko dizueguna. Euskal presoen urruntze politikarekin amaitzearen aldeko erakunde adierazpena. Aduna, Alkiza, Amasa Bilabona, Asteasu eta Zizurkilko udalek Euskal presoei Espainiako gobernuak aplikatzen dizkien politikei buruzko azterketa eta balioespena ezagutarazi nahi dute. Udalbatza hauek honako lehen eskaera egin dute. Espetxetako lege orokorrak aurreikusten duena bete dadila. Askatasunaz gabetzen duten zigorrak bete daitezen norbere ingurunetik desorrotu gabe. Birgizarteratzearen printzipioek adierazten duten moduan. Zentzu honetan, 2011 urtean eta jarduera armatua utzi zuenean, irekitako denboraldi berriaren barruan honako hau adierazten du. Beharrezkoa dela beste espetxe politika bat. Presoek beren gizarte eta familiako erroak dituzten lekuetatik urrun zigorrak bete beharra ekingo duena. Politika berri horrek presoak bere familiarekin harremanak izatea erraztuko du eta adin txikiko seme-alaben ongizateari begiratuko dio. Gurasoek haiekin egoteko duen eskubidea defendatu. Euskal gizarteak bakearen eta bizikidetzaren aldeko apustu garbia egin du. Hainbat modutako eta etengabeko eskaerak egin ditu. Iraganeko logiken araberako espetxe politika behin betirako gainditu dadin. Ondorioz, Aduna, Alkiza, Amasa Bilabona, Asteasu eta Zizurkilko udalbatzek honakoa adierazten dute. 2011tik irekita dagoen errealitateari jarraiki, Espainiako gobernuari eskatzen diogu Euskal presoei legedia arruntu soila eta espetxe politika normalizatu bat aplikatzeko beharrezkoak diren urratsak ematea. Iragan ekologiken arabera legedia oinarritutako egoera behin betiko gaindituz. Espetxetako lege orokorrean aurreikusitakoa betetzea eskatzen dugu. Askatasunaz gabetzen duten zigorrak betetzean deserrotzailerik gerta ez dadin. Askatasunaz gabetzen duten zigorrak familia eta gizarte sustraiak dituzten lekuetatik urrun betetzea ekidingo duen espetxe politika bat ezinbestekoa jotzen dugu. Premiazkotzat jotzen dugu egungo urruntze politikari amaiera ematea eta COVID-19aren egungo testuinguruan gure sostengua adierazten diegu honako egitasmo hau artikulatzera zuzendutako proposamen guztiei. Espetxeratu guztiak orokorrean eta pertsona preso bakoitzak partikularrean hurbil ditzatela beren familia ingurunetik hurbilen dauden espetxeetara. Euskal Autonomia Erkidegoko kasuan, Martutene, Basauri eta Zaballako espetxeetan birkokatzea dakar neurri horrek. Helburu hau betetzeak modu erabakigarrian esku hartuko luke euskal gizartean eta politikan iraganerekin lotutako etapa bat ixten lagunduko luke. Gainera, aukera emango luke biktima guztiak oroituz, bizikidetza demokratikoan arraztutako orainaldiko eta etorkizuneko denboraldi berri bat eraikitzeko. Adierazpen hau, honako erakunde eta arduradunei helarazi diegu. Pedro Sánchez, Espainiako presidenteari, Iñigo Urkullu, EAeko lehendakariari, Maria Txibite, Nafarroako presidenteari, Jean René Etxebarriri, Euskal Hirigune Elkargoko presidenteari, eta baita Aiztondo Bailarako Euskal presoak aurkitzen diren espetxeetako zuzendari. Azkenik, 5 udalbatz hauek, datorren abenduak 31ean, orain presoak Euskal presoak Euskal Herrira lelopean izango den manifestaldiera deia bultzatzen diregu. Bilabonatik hasi eta Zizurkil arteko ibilbidea egingo dugu.